Tira barratzaldeon, guztiei eta ongi etorri mintzoka jardunaldi berezi honetara. Itsasadarraren bazter baten gaude eta bazter zoragarri honetan sekulako kartela daukagu hemen. Euskarari buruz hitz egiteko, ingurune digitalari buruz hitz egiteko, gure hizkuntzak toki horretan daukan presentziaz berba egiteko eta horrek ematen dituen aukerak aztertzeko. Lujuzko kartela daukagu hemen, bertsolari bat, idazleak, kazetariak, Jon Maia, Fermin Etxegoien, Irati Jimenez eta Ana Goitia ditugu. Bakoitzak 15 minutuko tartea izango du bere gaiari buruz berba egiteko eta gero amaierarako galderen txandari ere lekua utziko diogu. Helburua elkarrentzutea eta akaso eztabaidatzea ere, ideia berriak ezagutzea eta batez ere lekukotzak entzutea eta gozatzea. Fermin Etxegoien hasiko da, Fermin Etxegoien kazetaria da, idazlea, Euskadi Literatura Saria irabazitakoa, hainbat arlotan dabil, produktora baten lanean, gidoilari lanetan, eta berak kazetaritzaren ikuspuntutik ingurune digitalak gaur egun euskararen munduan ere ematen dituen aukerak aztertuko ditu, bere egunerokotasunaren berri ere emango digu, eta kaso hausnarketaren bat be entzuteko parada izango dugu. Fermin, zurea da lekua. Eskerrik asko. Bueno, zaldeon ongi etorri, bi esker hemen gure aurrean izateagatik. Niretzat plazera eta ohorea hemen Portugaleten zuen aurrean izatea. Eta egokitu zaidan gaia, esan bezala, kazetaritza 2.0 izeneko gaia da, ezta? Zeote da, aspaldiari gara, lanean, kazetaritzan eta nun nahi, tartean tresna interneta dugula, eta nolabait definitze aldera hori da, 2.0. Horrek ekarri zituen ondorioak, kalkula ezinak dira, infinituak, eta nik aipatu nahi nuke bat oso gure sorkuntzari dagokiona, eta da, digitalki idazten hasi ginen garaian, nola posible bilakatu zen testuan eragitea, testuan nun nahi eragitea, ezta? Ze ordura arte, gaina eskola hartakoa naizelako, nola idazten genuen, esaldia. Dalako batean, ebaldin bat zenuen, erdikoan eragin, ezta? Taldaketaren bat egin, idatze makinarekin idatzizkero, kristoa zangura, ezta? Eta, hori, nahi duzan, ordenagailuarekin batera gertatu zena izan zela, testuan zehar nun nahi eragiten dugula, nahi bestetan, ezta? Eta hori ez da gauza txikia, ze horrek dena aldatzen du, baita pentsatzeko modua ere agian aldatzen du, ez da? Edota obra baten amaitza dudarik ez. Ni esperientzean adibidez, berriarako izan etzen 3 urtez egunero zutabe bana idazten, 1800 karaktere ziren, gogoan daukat, eta nik ematen nion bakoitzari ordubete inguru, esan dezagun. Ordenagailurik ezean nekez emango nion, ez da? Gogoan daukat, oso, barkatuko oso ipan espainolazo delako, baina Paco Umbralek nola esaten zuen, ez da? Berak zutabea idazten ematen zuela, eguneko lehen dabiziko whiskia edaten ematen zuen beste, ez da? Zutabeekin girutzen zait olako zerbait egin behar dela, ezin duzula kazeta hitzan, egun erdi bat eman olako langintza batean, eta jarri behar zaiola muga bat. Zailako egiten koimaiako literatura, beste gauza baizik. Eta ordan, nire kasuan, esate dizuet, ordu bete inguru, baina ordenagailu ezker, bezala zinezko izango zen, eta gogoan daukat, egunkaria garaian, hau esaten gaine zela berriakoa da, gogoan daukat, egunkaria garaian, bukaeran zegoen intranet moduko gauza bat, eta guk aurrerapen handitzat jotzen genuen, ezta? Telebistara joko bagenu, beste diba jartzearen, urranditan saioan, aritua, eta ze esango dizuet, 100 bat urranditan editatuko nituenik, jarraian, tartean oporrak direla, ezta? Eta zer da urranditan? 20 elkarrizketa batez beste, programa saio bakoitzeko grabatu, elkarrizketa luzea gainera, hori guztia ikusi, hori guztia txikitu, hartu piezak, bota piezak lurrera, eta gero montatu, alik eta modurik erakargarrienean, ezta? Ordenagailurik ezean hori ez da imaginagarria ere.
Eta ni banator, telebista modu analogikoak egiten zen garaitik, eta gela handiak zeuden, postprodukzio gela handiak zeuden, fundido bat egiteko, ematen zuen gela osoa mugitzen zela, oso ez? Eta noski, editaje batean hasi ezkero eta okartu ezkero, normalean beste batekin zerotik hasi beharra zegoen. Beraz, urranditan bezalako saio bat egitea, astero, ez, batez beste saio bakoitzeko biogun terdiko ditaialdia, ez, erabilita, hori zinezko izango litzateke. Hain naiz bakarrik narrazioaz, hain naiz bakarrik testuaz, informazioaren antolaketaz. Niri gertatu zait, baita irratian, ere, aditu izan nahi zelako musika saioak egiten, gaitz perfektua, musikatea, eta han ere, ez, han ere hasieran, esan nuen, bueno, modo lineal batean, egingo dut gidoi txo bat, ez? Ordu bete, beraz, 15 kantu, eta azten zara, lehen kantua, arratzaldean, zure lana da, ez prestatze duzu aurregidoia, zaten den moduan gainbaloratuta daude aurregidoiak. Baina, bueno, kaseta ditzan behitu, aldez horretik eragan barra duzu, txorradas. Mundu digitala nagusitu denez geroztik, hori ere aldatu da neurre handi batean, ez da? Orduan, jartzen dituen nire 15 kantuak, zahartu programa egitera, eta 4. kanturako aspertuta nengoen, betzatu, zer, orain 5. dator, ez dut nahi, egoera emozionala, etzalako berbera, atzaldeko 5 edo programa egiten ditzen momentuan. Eta horren, erabaki nuen, genitzala 15 kanturekin sartuko, eta 200ekin, edo 500ekin, alegia, ordenagailu osoarekin, plataformekin sartuko nintzela, eta momentuan bertan erabaki, momentuan bertan, zatu duzu, bi kantu horiek elkarrekin begatu eta joango dira. Edo ez tartean hitz egingo dut, edo oso konzentratuta zaude, DJ baten modura, baukazu background bat noski, ari zara, zure baitatik, eman duzu atzaldea, kantuak entzuten, nobedadeak dena, eta horrekin sartzen zara, honek egingo luke moduan, almazenarekin sartzen zara. Eta zer, eta gainera kanpoan dagoenari kontrakoa iruditzen zaio dena goiti bera arilkatuta eraman duzula, eta hain zuzen ere da kontrakoagatik, ez aurregidoirik ez dagoelako, zorionez, eta hori irratian gertatu zen, baina lehenago noski erabat ezinezkoa izango zen, ezta? Eta literaturala joko bagenu, zer esanik ez? Nik liburu batzuk argitatu ditut, 21. mendean, eta imagina ezina zait hori guztia egin izana, ordenagailua edo idazteko modu digital hau, nun testuan nun nahi eragitea posible den, aurreko garaian, ez da, agian egingo nuen egingo, ez dakit. Baina lehen esan dudan moduan, novela batean, seguruenik, hemen novelarik edo libururik idatzi dugunok dakigunez gero, lehen da biziko bersio horretatik, argitaratzen den bersioraino, seguruenik, hitz bakoitza mugituta dago, ez? Prozesu zuzenketa delako prozesu hortan, seguruenik den aldatu da, joskerak, antolatzeko moduak, hori ezinezko izango zen. Onerako ala txarrerako, niko daukat 2000. urtean gutxi gora bera, atxagari entzun niola, behin, azaten zuen, karri nahi bitestu, bat eskuz edo idatzen makinan idatzea, eta beste bat ordenagailu, eta esango izut zein dan bat eta zein dan bestea, esaten zuen, ez da? Aditzera emanez bezala, bai, agian eskuz idatzitakoa, edo idatzen makinan idatzitakoa, hobea zela, ez? Ordenagailu idatzitakoa baino. Hore, esan dezakegu bere libururik onena, seguruenik eskuz idatzita dagoela, 98an, ez da, Obagakoak, eta hortik aurrekoak, seguruenik ordenagailu idatzita daudela. Eta, pentsamendua bera, giza pentsamentua zer da, analogikoa, digitala da, seguruenik ez dago erantzunik. Baina, nik onartzen dut, agian zu baldin badakizu, idazten ari zaren hori, ezin duzu horren gainean gero ezin zarela joan, behin eta berriro, zuzentzera, seguruenik, zure bultzada hori, bestelako izango da, eta agian bultzada horren bitartez aterako zaizun prosa, demagun, nola ditu, terzoa, leunagoa izango da, ez da? Hori agian posible da. Eta gitu horra, hausnarketa poli baterako egon likiteke, ez da? Ordenagailu idazten hasi ginenez geroztik, nola aldatu den estiloa, nola aldatu den espresioa bera. Bueno, hau guztia, 2.0 delako esperientzia hori dagokionez, badakit, baudela gauza pilo bat gehiago, segurenik askoz ere importanteagoak, fake news edo gezurrezko albiste edo berri gezurtiak bezalako fenomenoak, eta segurenik bai. Baina, nik hortaz hitzein nahi duen. Gure sorkuntzari eta gure hezkuntzari lotua. Esaten dute orain 4.0 delako irautzan gaudela, ez? 2.0 hori, honezkero, zarra delako, eta zer da 4.0? 4.0 funtsean, enez batera ditua, baina funtsean da,
Adimen artifiziala denaz jabetzea, ez? Denaz jabetzea big dataren bitartez, dena da informazioa, dena igo daiteke odeira, sarera, dena delako lekura. Datu guztiak daude, ez? Hemen zaudeten guztiok, big datak badaki, nor zareten, ez? Eta baita ere agian momentu honetan itsasadarrean dauden arrainak, zenbat diran, badakite edo espadakite, konklusio hortara ailegatzeko gauza, da edo izango da. Itzulpen gintzarekin gertatuko den moduan, honezkero gertatzen hasi den moduan. Adimen artifiziala hizkuntzez jabetzen ari da. Go baldin bagoaz YouTubera, jartzen baldin badugu dokumental bat inglesez, askotan, honezkero, badaukagu aukera hori. Entzuna ala, azpi idatziak, azpi tituluak hor daude. Inor ez dago momentuan alakorik idazten. Adimen artifiziala gauza da, entzuten ari denaren arabera, testu bat, guri emateko. Inglesez. Azter batean ez digu testu bat emango digu audio kanal bat, emango digu. Seguruenik inglesez ez ezik edozein hizkuntzatan etorriko dena. Edozein hizkuntzatan baita arapajoe eta latin eta edozein hizkuntzatan. Batzuk esatu dute, oso imperfektoak dira. Nik ez dut uste bat imperfektoak direnik. Ikusita evoluzioa zein izan den eta zein azkarra izan den. Nahaztu egiten dira izen propio batzuekin eta baina nahiko ondo jasotze dute audio modura entzuten ari garen hori. Horrengo pausa, zein izango da? Dituko dugu WhatsAppez Tokiora, eta dagoen lagun japoniar horrek ulertuko digu, goiti bera, eta baita gu berari ere. Eta horrengo pausa, izango da, Alemaniara goazela, hango norbaitekin topo egin, euskaraz, zemuz, eta berak ulertuko digu, eta gu ulertuko digu. Hango dalako honen moduko gauzatxo bat hemen, posible bilakatuko duena. Zema falta da hori gertatzeko? Nik esango nuke oso gutxi falta dela. Oihartzuna juruzten gut. Oso gutxi falta da. Eta honek dakarren aldaketa itzela da. Itzela hizkuntzaren konsiderazioaren inguruan ere. Badakar baita aldaketa moral bat. Hemen zaudetenok preziatzen duzue noski euskarak behar duen toki publikoetan, inguru publikoetan behar duen presentzia, bermatua izan dadien, baina begira zer ekarriko duen honek, edo horgitza egingo du nahi duen moduan, ezen ezagun, errezep bestaldean dagoenak beti ere ulertu ahal izango duelako, Ordan kontu hauek, 2.0, 4.0 eta normalean goko identifikatzen dugu globalizazioaren emaitza gisa, Eta sekula ez dugu pentsatzen globalizazio horrek gurea bezalako hizkuntza gutxitu bati, nazio txiki bati eta mesedea egitera datorrenik, eta segurunik horrela da. Zara inozuak, globalizazio bezalako fenomenoia gertan dauden indarrak, indarra handi horiek, korporazio handi horiek ez daudela gure moduko ongan pentsatzen, Baina paradoxak ere gertatzen dira. 2.0 delakora bueltatuko bagina, nik gogan daukat, esango dizu, 2005 urtean agian, nagoela nire gura, esate duzu, jole, horren beste WhatsApp, horren beste email, horren beste agian, gaur egun, demagun 2005 urteko egun batean daudela. Eta horren esate duzu, jole, agian gaur egun bakar batean gehiago idazten da euskeraz, esango dizu, demagun 19. mende osoan baino, demagun, Zer da hori, butaz bat edo badu oinarri posiblerik, bagian badauka. 19. mende osoan, zenbat idatzi zen badakigulako, gehien bat predikuak izan ziren, eta hortik aurra, hauza handirik ez. Hori 2005 izan baldin bazen, ze ez ote den 2021 batean, zenbat idazten da, 2021 batean, egun bakar batean. Hori, iraultza digital horrek ahalbidetu du, Paradoxak hor daudelako, izan ere, orain esaten da, zema gara, euskaldunok, euskaldiztunok, 700.000 inguru. Askok esatu dute, alakorik, alako kopururik, sekula ez dela egon, lurra planeta batera zapaltzen, 700.000 euskaldunik, Orain bizigaren euskaldunok, inoizko kopururik handiena osatzen dugula. Ondo, paradoja baten gainean beste paradoja bat, baina seguruenik ez gara berdinak, oraingo euskaldunak eta orduko euskaldunak, esaten da gaina, orduko euskaldunak batzuk inkonstienteak zirelako, euskaldun inkonstienteak ziren, eta gu ordeak zer gara, euskaldun konstienteak, eta batzutan, esatu duzu, igual hobe izango bagina euskaldun inkonstienteak, zer esan nahi dut honekin. Hain zuzen ere, inkonstientea izateko bizi behar duzula, inkonstiente
linguistiko kolektibo baten arabera. Eta inkonstiente haien, euskaldun inkonstiente haien inkonstiente kolektiboa euskalduna zen. Baina ordea, hemen eta orain bizi gaituen edo bizi dugun inkonstiente linguistiko kolektiboa oso espainola da, hegoaldean. Normala den bezala, ze espainolez jasotzen ditugulako inputak behin eta berriro milioika egunero, eta euskaraz ez horren beste. Eta horregatik normala da, eta ez genuke gure buruare jipoitu behar, erdaraz jaioak baldin bagara, erregistro guztiak barneatuta baldin bagauzkagu, dela txikito de la calzada, edo Gregorio, edo San Juan de la Cruz, poeta mistiko bat, ez da? Normala da, erregistro horiek guztiak gugan daudelako, entzuten ari garelako, inkonstiente horrek bizi gaituelako. Eta euskaraz, ez normala den, normala nahi dut ezan, euskaraz ez dagoelako hizkuntzaren oihartzuna ez gaudelako etengabe entzuten, eta horren harrapatzen baldin badugu Mauleko koplakari bat, komediak, ez? Bai, ez, edo Lekeitioko txiste kontalari bat, ez? Baldin badago txiste kontalarik Lekeition. Baina hori, esango nuke normala dela, eta oihartzunari dagokiola, zer da hizkuntza azken finean? Oihartzuna da, behin eta bero errepikatzen dena, umeek horrela ikasten dute, ez dute ikasten prozesu intelektual baten ondorioz, hori gero etorriko da, noski, hori da akademizismoa, ez da? Baina printzipioz errepikapenaren bitartez, eta hizkuntza bera oihartzuna den neurrean, errepikatzeko gauza bilakatzen gara, ala ez. Ordan gure errepikatzeko gauza, gaitasuna, murritzagoa da, oihartzuna ez dugulako entzuten osentasun nahikoaz, ez da? Ordan, gauzak horrela, 4.0 honek dakarren kontu hori, itzulpen gintza dela eta, ez? Onerako ala txarrerak izango da. Pentsaiteke hau ja akabosea dela, ez? Inork ez baldin badoka inongo beharrik, agian morala bai, baina gero funtsean ez, euskeraz hitz egiteko publikoki, hemen egiten gari moduan, ze gertatuko, akabosea izango da? Nundi behiratzen zaion, nire moduko batek agian itzengail izango du, Portugaleten nahi duen hizkuntzan. Baina hor zaudeten guztiok, arrazoi berberagatik beti jasoal izango duzue, ni esaten gari nahi izena, euskeraz. Delako, adimen artifiziala jabetutako itzulpegintza sistema hauek direla tartean, ez da? Bakit bizka zientzia fikzioak egiten nahi zela, baina oso gutxi falta dela olakori gerta da. Beraz, ni alde horretatik optimista naiz, ez dut uste paradoxako horiek tartean direla, ez dut uste gure kontra egingo duenik, ez da? Eta gero, bukatzeko beste gauza bat esango nuke. Hizkuntza besteak beste, eta nik kontaz inoiz idatzi izan dut, hizkuntza batean aritzea, hizkuntza ariketa hori, neurri handi batean ariketa estetiko bat dela, estetizatzailea da. Ni orain hemen ari naiz, Portugaleten zuen aurrean, hizkuntza hontan, estetika linguistiko hontan, eta ez beste batekin. Eta ariketa estetiko hori iruditzen zait oso ederra dela. Edozein hizkuntzatan, hizkuntza guztiak dira estetika linguistikoak espainola bera, oso ederra da, guretzat, dakigulako, normalean, guretzat, jende askorentzat. Frantsesa bera, nahi dut esan, ez dela esatea euskararen estetika ederra da eta besteak ez danak dira, esperientzia estetikoak diren einean, ez da? Eta alde horretatik, baita ere, nik ez dut uste inolaz ere galduko dugunik, modu hontan mundua estetikoki, bersortzearen plazera. Ez dut uste, halakorik inoiz gertatuko denik, edo pentsatu nahi dut, ez dara gertatuko. Zorraino.